Nik okuko nintzen zen, uste dut, 8 urte gero, ez dut kalkulu da gehiago. Eta orduen, zuretatezan, claro, goze polatarro horre, handela da asko dauz, ez da, bai, kasureko, egotezan razine bintxu, ez da. Bai. Razine bintxu, egotezan, bai alimentazioan, eta bai tabakoan, eta bai gasolina. Hortan danak razine datzazien. Eta orduen, claro, lehen ez dutela aldeatan, zikeran, egotezan, indabean eta horune eta hortaikoa nezire, primaria zordene, aldean ezean gozea ipazte, kasureko. Kalean ezan hori dutenik, eta orduen, niak hortanaz, koiru, tabakoa itxeri korresponditzen zakona, eta itxek zen fumaten, eta orduen, koiru, tabakoa, eta joan dintzen, nire familiarrekana, hemen zabalu doa, tabakoa, trukez, urunegaz ekarteko onantzen. Kontut ezen. Bai. 8 beratzen urte asko itenen mukiko trena. Eta emitxo ustean, nio mukide joateko egunokizako editatik joaten ditzen estatzen joa, eta zabalondo bajatu, eta joaten ditzen, larra ditin ja, etzena, hane bizten urea mama, eta hane baten ditzen, eta bueltan nire izekoak vigilate guen, nos tutedea jote guen zerak, atabakarreko zatorra latanak, eroten usten nazerena, trenbide eskinera, eta nire etortezen txiki paso nibenetik gara binizeran, eta mungidea itxenan nabikia. Doda antxe.